Eskerrik asko antolatzaileei gonbidatzeagatik eta etorri zaretenei etortzeagatik. Ikusi duzute izenburu xelebrea jarri dio dela. Baina iruditzen zait azkeneko urtetan eztabaida handia dagoela honen inguruan. Batzetik batzuk esaten dute Gipuzkoan dagoen arazorik handiena basoaren abandonoa dela, beraz ezinbestekoa da zerbait egitea. Beste batzuk esaten dute hau uoken kontua dela, ez? Natura, ez da zer egin behar dugula, gero eta negozio gehiago. Eta batzuk esaten dute etorkizunean klima aldatzen ari direla, gauzak komplikatzen ari direla, eta hasi behar dugula ikusten nola bide etorkizun ziurrago bat edo nola bultzatu. Ni ez naiz baso landaketetan aditua, hortaz beraiek askoz gehiago dakite. Basota zerbait badakit, eta nahi egon dukena da batez ere nik dauzkadan ideia batzuk zuekin partekatu, eta argi daukat, nire ikasle izan dako mordoska bat zaudete hemen, hau ez da lezio bat. Nire ideiak, zuek nahi duzuten hartu, nahi ez duzutena, eta esan dakoa, da guztiz ez da baidagarria eta ikustekoa. Zergatik esaten dute oksimorona? Azkenek urteetan, batez ere, kontserbazioaren sektoren aldetik, hau da, ekologisten aldetik, asko azpimarratu delako basoa gauza bada eta landaketa beste bat. Eta, neurri baten bai. Basoa da bere sortutakoa, bertako espeziek osatutakoa, normalen adin guztietako zuhaitzak, ustiatu gabea, landaketa landatua da, normalen kanpoko espeziak, ustiatuak, eta bai, hemen dauzkagun, ez dakite, ariztiak eta dauzkagun pinudiak edo eukaliptu landaketak guztiz ezberdina dira. Baina hau baino pixka komplikatua da, eta hau ala balitz, galdera da basoa landatu diteke, landatu gabea den zerbait, ez? Horregatik galdetzen duen oksimoronaaren da, ez? Pixka da komplikatuko da, eta gero Markelek esplikatuko dizue hau baino askoz ere komplikatuko dela oraindik. Baina nahi baldin baduzute badaukagu zuhaiztiak, eta bideratu ditzakegu gehiago kontserbaziorako edo gehiago ustiaketarako. Ez da bat edo beste. Ustiatu izan daiteke gure obsesio bakarra egurra, edo izan daiteke gure obsesio bakarra kontserbazioa, edo izan daiteke tarteko kontuak, ez? Eta hor, ez da bakarrik ze espezie erabiltzen ditugun, baina espeziak ere eragiten du. Eta orduan, bertako basoa daukagunean, normalean gehiago ari gara ezkerralde hontara etortzen, hor izan ditzakegu sail batzuk, gure helburua dena basoa ez ustiatzea, izan dezakegu ustiatzeko asmoa, lan egin dezakegu kanpoko espeziekin, eta kanpoko espeziekin badira batzuk oso ziklo luzekoak direnak, lertzea, edo orain sartzen ari den kriptomeria, edo sekoia, edo badira beste batzuk askoz ere motxagokoak. Eta kudeaketaren intentsitate horrekin ere badator horrek daukan balio naturala. Baina hau baino komplikatukoa da, hemen daukazute pagadi bat iratin dagoena, Lizardoia, bertakoa, dakiguela zainei sustiatu, berez sortutakoa. Hemen badaukazute Baraibarren esate baterako baitare beste pagadi bat bertako espezia dira, landatuta dago. Garai baten ustiatu zen, baina azkeneko 50-60 urtetan ez. Belaguako pagadia berez etorritakoa da, eta oso modu intensiboan ustiatuta dago, edo irati gehiena, ez da landaketa bat, baina ustiaketa ultra intensiboa da, ez, pagoena. Bertizen badaukagu Arizti Amerikar oso handi bat landatu zena ez mozteko asmoarekin, gero zer egin duen gobernua beste gauza bada, baina, ez, printzipioz kanpoko espezia da, baina helburua zen ez ustiatzea, Turtziozko baso hortan kanpokoa, pinudia, ustiatua, edo fruizeko hortan, modu ezin intensiboagoan ustiatua. Hortan, ikusten zute, bertako kanpoko landatu ez landatu hor denetatik egon daitekela, baina bai, orokorrean zenbat eta modu intensiboagoan ustiatu, balio naturalistiko gutxiago edukiko du, zenbat eta gutxiago ustiatu, balio naturalistiko gehiago edukiko du. Baina noski, ez dugu zertan basoa soilik naturaren alde landatu, ez? Etorkizunean, esate baterako, energia berriztagarriak garrantzitsuak izango direla, igual zu egurra hasten da berriz ere garrantzia hartzen, hasi da azkenek urteetan. Orduan, pentsatu beharko zenukete pixka bat, zuek egin dituzuten landaketa horiek, ze helbururekin dituzuten. Baina, hau ez alda wokismo hutsa, ze basoa ugaritzen ari da.
Eta egia da, hemen daukazute, Europako herrialdeetan, Europako Batasunan azkeneko 20 urteetan, basoa basoa ez, egur kantitatea 30% hazi da. Espainia, ez dakit non dagoen hemen, bai, hemen, bai, 50%. Orokorrean basoa gora dator. Basoa gora dator, batez ere nekazaritza eta abeltzaintza behera doazelako. Eta behera doaz, batez ere toki txarrenetan. Lurronak direnak segitzen dugu ustiatzen, baina lur txarrak zirenak, klima oso muturrekoa zeukatenak eta abandonatu egin dira asko eta asko. Eta hori egia da, gero eta baso gehiago daukagu, baina falta duguna Europan da baso zarra. Ia ez dago. Hor dauzkatzute geratzen diren baso zar bakarrak, eta horiek ere ze punturaino diren zarrak eta ikutu gabeak eztabaidagarria litzateke. Eta zergatik baso zarrak edo zergatik azpimarratzen dut hori? Oso baso bereziak direlako, ze horre ematen da biodibertsitate gordailu nagusia hor izaten da. Askoz ere dibertsitate altua daukateen besteek baino. Eta batez ere, espezie mehatxatu gehienak hor bizi dira. Europan dauzkagun espezie mehatxatu asko eta asko dira baso zaharretakoak. Oso habitat bereziak sortzen dituzte. Inoiz izan bazarete benetan baso zahar baten, nik ez dut inorrez ezagutzen ez dakit bialobia zera sartu itxekena eta hasi ez dakit irratia pizten. Katedral baten irratia pizten ez den bezala. Sentitzen du batek alako errespetua, alako lilura, eta hori da daukaten habitat, sortzen duten habitat berezi horregatik, humusa metatzen dute, karbonoa metatzen dute, izugarrizko eragina daukate hidrologian, asko azpimarratzen da basoa ze ona den ur garbia eta izateko, segun ze baso mota. Eukaliptadiak oso txarrak dira, esateaterak hortarako. Eta erresilientziarako gakoak dira. Zergatik, hain zuzen biodibertsitate gordailuak direlako. Ez dakigu etorkizunean, zehazki ze klima izan den dugun. Ez dakigu beraz etorkizunean ze espezie moldatuko diren hobekin eta okerren. Eta orduan, dauzkagun espezie horiek alik eta hobekien mantentzea interesatzen zaigu. Botanikaririk ez da hemen. Basoen dinamika naturala. Botanikariek esplikatzen dute basoetan segida ekologikoa ematen dela, eta bai hori egia da. Hau da, basoa berez sortu daiteke. Urrats batzuk gutxi gora bera errepikatzen direnak, hasieran liken batzuk, goroldio batzuk, gero belarkara batzuk, sastrakak, zuhaitz aintzindari batzuk, eta baso helduko zuhaitzak. Baina botanikariek baita esaten dute 500 metrotik bera aritza, 500 metrotik gora pagoa, eta basora guazenen. Eta gero beste gauza bat. Pentsatzen dugu hemen, Europako zona honetan, basoari beti izena jarri behar digu, hau da Aristia, hau da Pagadia. Lehen Bialobietza ipatu dut. Bialobietza da Polonia eta Bielorrusiako mugan dagoen baso bat, 1000 urtetan gutxinez ustiatu ez dena. Hango landare dedi mapa hartu, eta ez du esaten Aristia den zer den. Zezin da esan. Esaten du hemen aritz gehiago dago, hemen lizar gehiago, hemen hain nasia da. Vale? Orduan, gauzak ez dira horren sinpleak, eta horren sinpleak ez izateko badago gauza bat eta da soilgunen dinamika esaten ohi dioguna. Jo dezagun daukagula baso heldu jarrai bat. Dena basoz estalita dago. Tarteka basoan, hau ere hemen azpimarratu egin behar da, naturan zuhaitzekin badakizute ze gertatzen den, erori egiten direla. Hil eta erori. Hemen ez, hemen moztu egiten ditugu eta papera. Baina naturan erori egiten dira. Orduan batzutan erori ditzeke zuhaitz bat edo bi, eta horrek soilgune txiki bat sortzen du. Soilgune txiki horrek nahiko itzala badu, eta soilgune txiki hortara normalen iritsiko diren haziak dira inguruko zuhaitzetakoak. Baina batzutan izan daiteke haitzete handi bat, sute bat, olako zerbait, soilgune handi bat sortzen duena. Orduan, zuhaitzak badira hazi handi eta bidaiatzen txarrak direnak askatzen dituztenak, hor gaztain bat jarri dut, baina ezkur bat edo olako zerbait, eta badira zuhaitzak oso distantzia luzetara haziak zabaltzen dituztenak. Urkia, satsak eta olakoak. Hauek, normalean, soilgune handietan gailentzen dira, besteak soilgune txikietan. Baina toki bakoitzan zer aterako den ez dago klimari lotuta, bai klimak eragiten du, baina batez ere da inguruan, edo hazibankuan, ze espezie dauden. Bai? Hau, zergatik azpimarratzen dut?
batzutan ezinbestekoa izan daiteke baso landatzea, bestetan ez horren beste. Bi paisai desberdin, biak menditsua, klima antzekoa, nahi baduzute, Karrantzan, begiratu, bai, nahiko baso gutxi dago, baina bazter guztietan badira zuhaitzak. Eta espezie pila batekoak. Bai, hazi bankua hor dago. Eskuinik hori Eskozian da. Hor, kilometrotan ez dago zuhaitz bat. Ez? Hemen basoa berez atera liteke, han ez. Han landaketzea ezinbestekoa da. Orduan, testuinguruak asko aldatzen du basoa landatzearen beharra. Barkatuko diazute, honek ez dauka zer ikusirik honekin, hau nire ikaslek haitu izan duzuten, nire txapatako bat. Baina ezke orain da gutxi irratian haitu bainun, ez dut esango ze erakundeetakoa, baina bat hizketan gure basoak eredugarria direla, jasangarriak eta barreta, ja, pixkat nazkatuta naukate. Orduan, jasangarritasuna esaten da aulki badela 3 hanka dituena, hanka ekologiko, soziala eta ekonomikoa, eta beti 3 arteko balantze bat bilatzen da. Antxoa daukazute hor, aztikoek esaten dute zenbat antxoa dagoen Kantauri itsasoan, horren arabera zenbat harrapatu daiteken populazioa mantentzeko. Bai? Eta urtero, Jaurlaritzak bialtzen duenen antxoa edo legatza edo bialtzen dituenen teknikariak Bruselasera, lortzen dute baimena hori baino gehiago harrapatzeko. Hala, populazioa gainustiatzeko. Bai? Orduan, 3 hanka horiek bai existitzen dira, baina oso desberdina dira. Hanka ekologikoa dira muga biofisikoak. Zenbat antxoa bizi liteken Kantauri itsasoan. Zenbat hazi daiteken egurra Andoainen. Bai? Egur hori da hazi daitekena. Hortik aurrera hasi gaitezke ikusten zenbat ustiatu dezakegun. Ez dezakegun ustiatu da azten dena baino gehiago. Vale? Bigarren hanka soziala. Gizarteak erabaki behar du, nahi dugu antxoa ahalik eta gehien ustiatu? Nahi dugu basoa ahalik eta gehien ustiatu, edo nahi dugu gutxiago ustiatu? Hori gure erabakia da. Esaterako erabaki dugu baleak ez harrapatzea. Edo txepetxak ez ditugu izatzen. Bai? Eta gero, hanka ekonomikoa baino gero. Behin hori erabaki dugula, nola egin beharko genuke antxoa, egurra, nahi duguna ustiatzeko. Eta zertarako txap hau? Bueno, lehenkoa deitzen duen nola Euskal Herriko basogintza sistema guztiz jasangarria zen. Eta nik ezagutzen dudan jasangarritasun ezaren adibide onena, Insignis pinua da. 80 urtez gure teknikari guztiak hortan aritu dira. Insignis pinua landatu, zaindu, hobekuntza genetikoa egin eta ez dakiz zer. Begiratu leihotik eta ikusi nola dagoen. Jasangarriak esan nahi du etengabe mantendu daiteken zerbait, eta hau ez da mantendu. Eta ez da gure erruz, ez da kudeaketa txarra eren ondorioz, bale? Bueno, detailek hemen garrantzia handia daukate. Adibidez, aspaldiko kontua da, egiten diren landaketetan 100% bertako espeziekin egin beharko litzatekeela. Eta hori pentsatzen dugu oso modernoa garela, baina orain da 60 urte egiten zen. Oin, 150 landatzen baldin baditugu bertakoa eta kanpokoa, imaginatu, aritz pinu, eta hori leku askotan egin izan da Gipuzkoan, ze pasatzen da 10 urte beranduago? Hau. Eta orduan tokatzen da lehenengo entresaka egitea. Eta entresakan kentzen da txikiena. Bai? Hau da, modu bat, pinudi bat sortzeko, aritzak alperri galduta. Bai? Beste aukera bat izan dezakegu. Baso baten, mendi baten, erdia aritz, erdia pinu. Nola landatuko zen dukete aritza goien edo behan? Behan, zergatik? Nik ere ez dakit. Markelek seguro nik baino idea argeo dauzkala, nik oian landatuko nuke. Pinuak hartzen dizu lurra, eta orduan lehortute izu eta beran nodenak ere aztenia, gatz mineral eta gutxiko jasotzen. Izan daiteke. Izan daiteke, nik batez ere beste gauza bateatik. Ezkurrak goiti bera erortzen direlako. Bai? Aritzak hemen sartzen baldin badituzu, azkenean hemen aritz landareak ere izango dira.
kontrakoa ez. Baino eztabaidatzeko gaude hemen. Esan dizuet, hontaz ezin dizudala leziorik eman. Vale? Gauza, lehen botanikarien gatik aizki sakaritu naiz, hau streaming ez dago, jo. Bueno, ez, askotan dauzkagu oso irudi itxiak nolakoak diren ariztiak, nolakoak diren pagadiak, beti esaten dugu pagadiak oso pobreak dire espezietan, ja. Segi Rumaniara eta ikusi hangoak. Segi Pirineotan Lurdiosko basoa ikustera, eta ikusi nolakoa. Ez? Pagadiak ere oso dibertsuak izan daitezke. Zer gertatzen da, guk hemen ezagutzen ditugun arizti eta pagadiak direla 500 urtez landaketa intentsiboen ondorio. Eta 500 urtez interesatzen ez ziren beste espezie horiek guztiak kendu egin ditugu. Vale? Hemen daukazute zerrenda bat, besterik gabe Andoainen bizi litezken bertako zuaitz eta sastraka espeziena. Eta gehiago ere badira. Ikaragarria da. Vale? Orduan, baso aliketa kontserbazioaren aldetik eta hobe bat nahi baldin badugu, ez obsesionatu aritz eta pagoekin, bai, landatu aritz eta pagoak nahi baldin badituzute, baina zergatik ez olakoak. Olakoak ere. Hor goian jartzen du etorkizun ez ezagun batera goazela. Eta hemen daukazutena da, klima nola joan den aldatzen azkeneneko 800.000 urtetan. Bueno, ez da klima da CO2, baina lotuta daude. Vale? Hemen daukazute azkeneko 150 urtetan nola aldatu da. Hau da, ez da klima aldatzen ari dela, ez klima aldatzen ari gara azkeneko 1.000.000 urtean izan ez dugun klima berri batera. Eta hor problema dauzkagu. Ez dakigu klima hortan zerk eta non funtzionatuko duen hobeki. Beraz, inork etzala pentsatu, berdin dit talde ekologista bezala landaketa bat egin nahi zutela, udal batek nahi duela herri basotan ez dakiz zer egin, edo enpresa batek nahi duela diru ateratzeko landaketa bat egin, ez dezala pentsatu landaketa horrek segurtasunik daukanik. Hemendik 20-30 urtera, eta zuaitzetan gutxinez tarte horietaz ari gara, ez dakigu ze klima, beraz ez dakigu ze espeziek biziraun izango duten. Orduan, nik uste dut, alik eta apustu zabalena egin behar dela. Dibertsitatea bilatu. Aritza, pagoa bai, baina badira beste zuaitz handi batzuk, eskia, lizarra, beste asko. Nik uste dut, gakoa dela inbertsio txikia egitea, malguak izatea. Gutxi gastatu, eta agian ez dugu diru asko galduko. Eta justu, esango nuke, gero Markelek, uste dut, baitare hildontatik ari direla beraiek lanean, baina gaur egun esango nuke, basogintzan izan dela kontrakoa, gero eta makina handiagoak hartu, gero eta inbertsio handiagoak egin, baina horiek arriskutsuak dira. Berdin, bilatu zerk eskatzen duen mantentze lan txikiena. Eta galderak, landatu egin behar dira gauzak edo erein egin behar dira. Zergatik ez dituzute biltzen orain udazkenean pilak daudela basafrutuak, elorri, gorosti, otsolizar, basagur, bezdakizer, eta bota. Normalen gehiena galdu egiten dira, baina tarteka batzuk ateratzen dira. Edo ez, edo agian etxean hazi horiek erein ditzakezute eta gero landareska landatu. Baina nire proposamena da kontserbazioaren ikuspuntutik behintzat saia zaitezte alik eta dibertsitatea handiena ematen. Berdin eztabaida handia dago sasiak kendu behar den, edo ez nik ez dakit. Sasiak neurri handi batean babestu ere egiten du landarea. Ze hor ez dira sartzen ganadua edo orkatzak eta horlakoak. Eta orduan hori, hitz egin dezagun.